Zauriak ez dira ezkutatu edo tapatu sendatzen. Alderantziz, sakondu egiten dira. Desberdintasunak eta giza eskubideen urraketak ukatzea ez du ezer konpontzen, baizik eta luzatzen ditu. Sendak eta benetan hasi egiten da, egia aitortuz, ikusgarritasuna emanez eta pertsona guztien duintasuna defendatuz. Zauriak aurre egin gabe, ezin izango dugu etorkizun batean giza eskubideak errespetatu eta defendatu. Francis Crickek eta James Watsonek Estatu Batuetako zientzialariek DNA-aren helize bikoitzaren egitura ospetsua argitaratu dute, eta medikuntzako eta fisiologiako Nobel saria jaso dute bere lan handiarengatik. Zorionak! Rosalind Franklinek DNA-aren helize bikoitzea aurkitu zuen. Halaber, James Watsonek eta Francis Crickek patentea lapurtu zuten eta 1972an Nobel saria jaso zuten emakumearen meritua alde batera utziz. Eta bera bezala emakume zientzialari gehiago isilduak izan dira historian zehar. Talibanen lege beldurgarriak emakumeei jendaurrean hitz egitea debekatzen die. 2021an Talibanek Afganistan kontrolpean hartu zutenetik, emakumeen eta nesken hezkuntza 6. gradutik gora, enplegu gehienak eta espazio publiko asko debekatu dute. Abuztuan Biziaren eta Bertutearen ministerioak emakumeen ahotsa eta aurpegia etxetik kanpo debekatzen dituzten legeak argitaratu zituen. Hori gutxi balitz, Talibanek debekatu egin diete emakumeei beste emakumeen ahotsa entzutea. Kaixo, erakutsiko dizuet zeinen erositako guztia. Hasteko, erakutsiko dizuet top urdin hau. Oso txuli dago. €1,994 gutxienez, 40 ordu astero, oporrak, bajak, gutxieneko baldintzak. Espainiak alokairu krisi larriari aurre egin behar dio. Etxe errentarien erdia pobrezia arriskuan daude eta ez dute erosteko aurrezkirik. 2023ko etxebizitza legeak eskaintza murriztu eta prezioek gora egin dute. Esate baterako 2025ean 12%ra igoko dira. Konponbiderik gabe desberdintasun horrek okerrera egiten jarraituko du. Etxebizitza guztiontzat, borroka, bide bakarra! Norbait estereotipoetatik ateratzen denean, desberdina denean, munduak ez du beti onarpenarekin erantzuten. Begiradak, burlak, baina inor ez luke sufritu behar dena izateagatik. Benetakoa izateak ez luke zigorra izan behar, eskubidea baizik. Homofobia pertsonak sexu orientazio desberdinagatik edo genero identitateagatik baztertzea, diskriminatzea edo gorrotatzea da. Baina nola izan daiteke gorrotoa bezerik gabe maite den jendeari? Isiltasunak opresioa elikatzen du, ez gaituzte isilduko.